Egun batean, Josu izeneko mutiko bat herri batera joan zen. Lehenengo egunean, Ander auzokideak bere burua aurkeztu zuen. Kaixo, Ander naiz, eta zu? Bueno, ez baduzu hitzik egiten ni banoa. Bigarren egunean, June herriko neska panposa azaldu zen. Kaixo, ni June naiz. Bazatoz parkera nirekin? Beno, ez baduzu hitzik esaten ni banoa. Hirugarren egunean, Galder azaldu zen baloi batekin. Kaixo, ni Galder naiz. Jolastuko duzu nirekin? Tori baloia. Josu ez zion kasurik egin, baina jolasten hasi ziren. Halako batean, Josu aspertu egin zen eta etxera joan zen. Etxera heldu zenean, Oier maizuarekin egin zuen topo. Kaixo, Josu, etorri nirekin herriko tabernara. Tabernara heldu zirenean, hasieran ez zuen ematen ezer berezirik gertatuko zenik. Baina bapatean, Sorpresa! lagun guztiak agertu ziren eta jai horren ondoren betirako lagunak izan ziren.